Zatigarritasun gaiarekin jarraituz, tutorial honetan zatigarritasun irizpideak ikusiko ditugu. Eta zer dira zatigarritasun irizpideak? Beno, dira truko batzuk jakiteko zenbaki bat beste batekin zatigarria den, baina zatiketa egin gabe. Goazen ikustera zenbaki hauek. Birekin zatigarritasuna. Edo bestera batera esan da, nola jakin zenbaki bat biren multiploa den. Bale, zenbaki bat birekin zatigarria da, baldin eta azken zifra bikoitia badu. Bai, alegia, zenbaki hori amaitzen bada 0, 2, 4, 6 edo 8rekin, zenbaki hori birekin zatigarria izango da. Eta honek ere esan nahi du, zenbaki hori birekin zatitu daiteke, esan dezakegula ere, biren multiploa dela, ez? Pentsatu pizkatxo bat. Eta seguro konklusio honetara helduko zaretela zuen kabuz. Adibide batzuk ikustera, zerrendatuko ditugu jarraian. Hemen behan ikusten ditugu zenbaki guzti hauek birekin zatigarriak dira. Zergaitik, guztiak amaitzen direlako lehen aipatu dugun zenbaki hauekin. Guztiak azkenengo zifra bikoitia dutelako alegia. 3rekin zatigarritasuna. Zenbakiaren zifra guztien batura 3ren multiploa denean, zenbaki hori izango da 3rekin zatigarria. Zer esan nahi du honek? Adibidetxo batekin hobeto ulertuko dugu. Demagun ematen digutela 48 zenbakia. 3rekin zatigarria den jakiteko, egin behar duguna da, zifra guztiak batu. Honek bi zifra ditu, ez? 4 eta 8. 4 gehi 8 berdin 12 da. Orduan, batura hau, 12 alegia, 3rekin zatigarria den ikusi beharko dugu. Eta 12 zati 3 berdin 4 da. Beraz, bada zatigarria. Honez esan nahi du? 48 ere, 3rekin zatigarria izango dela. Edo lehen esan dugun bezala, beste era batera ulertuta, 48 3ren multiploa dela. Ikusiko dugu beste adibidetxo bat. 123 zenbakia. Lehenik eta behin egingo dugu zifra guztien batura. 1 gehi 2 gehi 3. 6. Orain, batura hau, 6, ikusiko dugu 3rekin zatigarria den. 6 zati 3, 2. Bada, honez esan nahi du, 123 zenbakia ere, 3rekin zatigarria izango dela. 9rekin zatigarritasuna. Hau, 3rekin egiten dugun berdina, egin behar dugu zifra guztiak batu, baina batuketa izan behar da 9rekin zatigarria kasu honetan. Orduan, zenbakiaren zifra guztien batura, 9ren multiploa denean, zenbaki hori izango da ere 9rekin zatigarria. Bai, 3rekin egin dugun berdina, zifra guztia batu, eta batuketa kasu honetan 9rekin zatigarria izan beharko luke. 5ekin zatigarritasuna. Zenbakiaren azken zifra 0 edo 5 denean. Adibidetxo batzuk, hemen ikusiko ditugu, hemen ikusten ditugun zenbaki guzti hauek amaitzen dira 0 edo 5ekin. Beraz, 5ekin zatigarriak izango dira. 10ekin zatigarritasuna. Kasu honetan, zenbakiaren azken zifra 0 denean. Bai? Hemen ikusten ditugun adibide hauetan adibidez, zenbaki guzti hauek 0 batekin amaitzen dira. Beraz, zenbaki guztiak 10ekin zatigarriak izango dira. 11ekin zatigarritasuna. Kasu honetan, gauzatxo pixkatxo bat gehiago nahazten da asuntua, baina oso erreza da. Posizio bikoitiko zifren baturari, posizio bakoitiko zifren batura kenduz, lortzen den emaitza 0 edo 11aren multiplo bat bada. Adibidetxo batekin oso ondo ulertuko dugu. Begiratu, hemen ematen diguten zenbaki hau, 3817. Nola jakin 11arekin zatigarria den. Bale, ikusiko dugu zenbaki bakoitzaren, zifra bakoitzaren posizioa, bai? Orduan, hartuko ditugu lehenengo posizio bakoitiak adibidez, bai? 3, lehenengo posizioa, bigarrena ez dugu hartuko, 3garrena ere bakoitia denez ere hartuko dugu, hau, bikoitia da, orduan, 2 posizio, begez? Lehenengoa eta 3garrena. Eta 3 eta bata, batu egingo ditugu, eta ematen digu 4. Orain, posizio bikoitian dauden zifrak hartuko ditugu. Kasu honetan, 8 eta 7. Hori eta barkatu, 8 eta 7. Orduan, 8 gehi 7 ere batu egingo dugu, eta ematen digu 15.
orain, besterik gabe, egin behar duguna da, bi zifra hauen arteko kenketa. Eta kenketa hau, honek, ematen badigu, 11aren multiplo bat, zenbakia ere, 11arekin zatigarria izango da, bestela, ez. Kasu honetan, egiten badugu, 15 ken 4, honek ematen digu, 11. Eta 11 bada 11aren multiplo. Noski, beraz, hemendik deduzitzen dugu, 3817 ere 11arekin zatigarria dela. Bale, behin hau ulertuta, irizpide hauek ikasi beharko ditugu soltura apurtxo batekin jakiteko zenbaki batzuk, hoiekin zatigarria diren eta, bale. Eta hemendik deduzitzen dugu ere beste gauza bat. Zenbaki lehenak eta konposatuak. Zer dira zenbaki lehenak? Bakarrik bi zatitzaile dituzte, bai, bat zenbakia eta euren burua. Bai, bakarrik zenbaki hauek zatitu daitezke, bat zenbakiarekin eta bere buruarekin. Ez daukate beste zatitzaile gehiago zatiketa zehatza ematen duenik, noski. Adibidez, honek dira zenbakiak. 2, 3, 5, 7, 11, 13, hemen ikusten ditugun guzti hauek. Bai, fijatzen bazarete, hemengo zenbaki guzti hauek bakarrik zatitu daitezke bat zenbakiarekin, guztien moduan, eta euren buruarekin. Ez daukate beste zatitzailerik. Eta ondo legoke, gutxienez hemen agertzen diren txiki hauek, honek dira zenbaki lehen txikienak, gero jarraitzen gehiago daude, hemen agertzen diren hauek gutxi gora bera buruz ikastea, bai? Oso erabilgarri izango zaigulako aurrerantzean honek buruz ezagutzen baditugu. Eta zer dira zenbaki konposatuak? Gainontzekoak, ez? Bi zatitzaile baino gehiago dituztenak izango dira konposatuak. Beraz, konposatua direnak biderkagai errazagotan deskonposa daitezke. Hemen ikusten dugu adibide bat hobetu ulertzeko. 18 zenbakia. Zatitu daiteke bat zenbakiarekin, 2rekin ere zatigarria da, 3rekin ere bai, 6, 9 eta 18rekin. Beraz, bi zatitzaile baino gehiago dituztenez, dituenez, konposatua da. Hemen ikusten dugun bezala, 18 jarri dezakegu biderkagai simpleago errazago batzuen menpe, adibidez 18 ere jarri daiteke, 2 bider bederatzi, biderkagaien bitartez, 2 bider bederatzi, 18 delako, 3 bider 6 ere bai, edo 2 bider 3 bider 3, bai, hori, deskonposatu daitezkela. Eta gauza bat kontutan hartzeko, bat zenbakia zatitzaile bakarra duenez, ez da, ez lehena, ez da konposatuare. Bai? Sin más, bat zenbakia ez da sartzen zenbaki lehen moduan, ez da konposatu moduan. Beno, hauze izan da guztia, espero dut ulertu izana, baina lasai, ze klasean bestela ulertuko dugu. Bueno,